Rajoyren gobernuak uste du Eusko Jaurlaritza uko egiten ari zaiola Gabonetako paga ez ordaintzeko atera zuen dekretuari. Eta horregatik, gaurko ministroen bileran auzitegi konstituzionalera jotzea erabaki dute. Correspondiente conflicto de competencias con el Gobierno vasco y, en segundo lugar, requerir al Consejo de Estado para que informe sobre el mismo en el plazo de 3 días. Zuzenbidearen babesean jokatzen ari dela dio berriz ere Lopezen gobernuak eta datorren astean aginduko du ordainketa. Mehatxuak egitea eta eskumenak zapaltzea leporatu dio Madrili. Unibertsitatean, auzi honek kanpainan murgilduta harrapatu du errektorea. Badaukaguz lanabesak, gure langile guztiek abenduan bertan euren soldatak kobratzeko txikitu barik. Ez du beste argibiderik eman. Hautagaiak programa azaldu dio klaustroari eta murrizketak kritikatu ditu, baina ez ditu sindikatuak konbentzitu. Guztia, berak dituen konpromisoak langileekin betetzeko. Gauza bat egiten ari da, baina ardura beste leku batean uzten. Kasu honetan Madrilen, ez ardura izango da aplikatzen duenarena. Egoera zailagoa da gainera unibertsitatean, estatuko administrazioaren langileak ere badaudelako.